soilukatuko dugu. Ez zaudete hinak, gure oroimenean gorde zaituztego. Genozidioa ez zaudete hilak, no más paquis muertos soilukatuko dugu. Ez zaudete hilak, gure oroimenean gorde zaituztego. Soilukatuko dugu. Ez zaudete hilak, gure oroimenean gorde zaituztego. Polizia, nor da kriminala, nor da zapaltzailea, nor da terrorista. Ieu! Gabon! Gabon. Teo, ez diago ondo entzuten, Ba, pixka peta hoite. Piskat osorro diko bezala entzutea, betzik. Zeka guriak entzuma batik ano, A ver, oin? Mauletik ano, ez? Igual izen lehik, oin hobeto? Ez. Da hola jartzen maiat? Oain bai. Oain argi. Vale, beste mikro ebili hoia zuentzako. Txatetik ondo haitze aldi uste, mikro petaudik, esai uste ez favorez. Mikro petau aldi matzik neik iztan putadik, Ondo itzekaz? Ez dira ditzen mendik. Bueno, igualdi, txatin momentuz inorro este quejao, así que... Ez ondo itzeko. Vale, de lujo. Ba, etzai adorun ze hostia pasau goziko nahi izan. Hombre, komentarista, on. Vale, ondo aitzek, perfecto.
Bueno, Gabon, Iban, eta Oian, eta Gabon, txatitza duten danoi, eskerri asko pasatzeatik. Ze moduz? Hemen txe. Itzekio gogukin, o? Bai, Bueno, gure aguantatzeko gogua berbaken. gogoik, a ber. Bueno. Gu hitzeiten hasita ez gaitu behatzen, baina, bueno. Bai, horta etorri zeate. Bueno, nik normalin azteko beti zeuen burue aurkezteko galdetzea gatula, así que, bai uste. Vale. Nundi zatozten, Bueno, ba. zemat urte, musika mundun zemat denbora. Banak egingo aurrena ni aurkeztuko nau, eta gero Perfecto. aurkeztukoek. Bueno, ni Iban nauk, getaiar bat, eta 18 urte eskat, eta, bueno, bi taldetan jotzeiat, intzakik, eta gero ena bi taldea, bi talde oso desberdin jaituk, baina, bueno, batian punko itei hau, eta bestian, denetikan. Bizkat ja bersio akustikoak eta oleite izkeu gehiago, pop aldea gehiago jotzei hau, baina horre estilo denetako moldaketak iteizkeu. Eta hoxe. Arki. Bueno, ni oian nauk, getearrare bai, Iban baino bagaztio. Nik bai, bi taldetan jotzeiat, kasu honetan intzakiken izenean narorunea. Intzakik egin esan diken bezala punkoia, eta geozkau goma bi, o goma dos, nire zuken zela ditu. Punk hardcore, talde bat, musika azkarra, musika txoake gutxi. Igual hor daude, ikusten. Anestesian kamisetin da ni ustea, de ondo lahatzekela, ez? Nundi Bai, ikun. bai, idea bat, Kafelizen semiak inda jotzei, Bai. así que Hostia, egurrazio. hostia. Hori. Bai, inguru hori, gehien bat. Earki. Bueno, hemen, txatin, zuen lagun batzu ditu, alkarri aharra jotzen da zea, da hazlo tu, esate da. Intzakik, hazlo tu. Eintzak euk. Intzageuk. Bueno, etxaiat ikusi usteen gitarrezketa, ikusteat Ibanegik zehose ikusi egela zandik, etxaiat ikusi egin ezerroian. Ni normalian demorazik atenian da sartzen hau barrura. Así que, bai. Nien hauk izan, nahi Iban bialduzin, bialduzizkin entrevista batzuk, batzuk, pixkat informatzen juteko, eta berez ez zenun jarraitzen, baina gero ja ikusi nintzen, ikusten hasi nintzanean zelantzen, pixkat zelanketa itesan da zea, interesgarria erutuzen da. Ez, gexen badek jakitego baldin baki usten más o menos nundi jutean elkarrizketia, baina bueno, ontsi esplikado ustet, lau ataletan banatzeiat, lehenengo kompozizioa ditzen jau, geoteknikiatik, geopixket zuen gusto pertsonala, galdera desberdin batuz euskator, amaieran pixket, euskal musikin egoeriatik itzen jau. Eta hemen, bueno, zendo iruk, esateik, ke guapos saluduen nahi diet, así que, bueno, zendo ya salude, uste? Bantxe ikusi da kalian gaina, plazan zitxan. Ezean deati da ditu hona sartuko. Seguru Coca-Cola bat eskuantzikakela. Saludo bat, bai. Hori. Hori, kompozizio inazio bat juk. Galdera klabe inazio nauk. Intzakik zer dek, demokrazioa eta la diktadura bat. Demokrazioa garbi. Bai. Partaideetza handia ziok lauran aldetik. Oie, osarek, bakoitzak bere ideiakin jutek, igual lokalea kanta bat iteako orduan edo, bakoitzak etxian idea bat okurritzen zatiokola, eta gehoia lokal bertan izatea, hostia, honek aldik balio, honek ez, eta gehoia dena partetik jartzei hau, kanta horreateatzeko. Gero igual, kasu batzutan, igual gehiago eramatek inda, igual oinarri pobro bat eramatek, baino inin kantan sintesiakena lokalian gertatzek. Orduan, igual ideiak horriz batzuk bai txikin ertetzei bela, baina gero beti lokalin konsensun evoluzionatzeik kantuk, ez? Orduan. Bai, batez estruktura ritmiko aldetik handa, ostra, bateriak bere karpena itego, betire, nik igual alde letra bat da akorde batzuk eraman, o estruktura bat eraman, kantana, baina forma benetan hartzeuna kantak, lokalian da. Vale. Imaginatzea hori, ja esan duzte beti riff batetik gertetzeula kantuk, normalin orduan riff batetik gertetzea, gala pasau izentza uste melodi bat, olako beste rekurso batetik etxie kantu bat. Bai, nik igual tendentzia melodita jotzea sekat, Ibanek adibidez punteotatikan joera gehiago izango zin. Osea, nik gehiago nau kanta bat iten asteako orduan, letra aukitzia gustatzen zaiak, igual letra gai baten inguruan idatzi, eta gehoia, igual, aldatuko izkiat gauzak, segun kanta nola gehatzen ziakien nola, baina normalian letra bat gustatzen zaiak aukitzia ere bai struktura bezala. Letra baten, horrekin beste galdera bat egirantzute, bai. Nik tendentzia letra bat euki, eta letra horrei musika sartu, melodiak etortze zaizkia, letra aldatzea, pixka joko hortan
esate ditu kantak. Orduan, letrie askotan musiki oino lehenu zitorrek. Bai, punkan, Bai, zera bai. azkenean. Bai. Mensaje batetikan Bai. etortzek dana, ez? Alaek. Pixka ze horregi jarraitze jola esango irun. Men, txikila hogeita amabik, ez tezu esan berkantak nik mejoratzi izkiatela? Oiek. Bateristia. Algoko gelantzio gena, Aipatu bai. intzio gaina, aipatu intzio da, alare. Bueno, ondo zigo. Gaina hitzeneko, putako. Vale, komposizio aldetik gauze batzuk ja esan dituzte, menain hau txuletik behira, lokalino etxin esan diau, harmonixi melodix esan diau, letri musiki esan diau. Teori badaki usta? Teori musikalik. Bizak, ni musika eskolan pasaizkiat, ni solfeo dena bukatu nian, hemen getaian itekena eta hola, baina esken hau izertaz akordatzen. Aleia, igual ez tekela aplikatzen. Oidek, eta ez gauza bat aplikatzea dena gitarrako, osean. Eta gitarrako klasetan egon hauk beste 3 urte etzekit. Baina eske, aurrenengo 2 urtetan ikasi nian, oentzekitena. Azkenengo urteak egon itxonen leiz abantzatzen daola, eta lagatzea erabaki nian. Eta guain egia esan, udaro honetan teoria ikaino bateko asmua sekat. Igual, ez tekit, improvisazio aldea eta gehiago jotzeko ere bai. Eta etxikiat. Nik ez da, zurrik esan, nik ez. Ointxe bertan, ninauk, esperentzi gutxien azekakena musika instrumentuak hemen. Bajua jotzen 2019ko martxuan hasiko nituan. Udara hortan bertan gitarreko zein nune bai, ikusten nulako sorkuntza zea hortan, bila jakiteak joku gehi emango zila, batzutan bajoaken konbosatze bestean gitarrakin. Eta teoria aldetik, esateatenak, bajo klasetan hasi nituan, irail batian, eta azarako lagainean, ze desesperatu iten nituan. Irakasleakin da mekanikan enituan sartzen, da bai, igual bihatzetan agilidadi irabazteko balio izan zila, osea, erakutsi zizkilako teknika zea batzuk, nik itxian geho landu nitunak, baino hortikan hartu teoria esatekena, ez. Iban aldimak nik egunen baten itzein leike hau, da egingoiat, direktilo mato pixket improvisazioin sakontzen, plan, neure azkenin gauze batzuk argi bikizkio, nahiko gauze politika talde egitu, hasi itzingo jau. Galdetu dituztet pixket teorixen asunto hau, ze bazio jende bat, igual teori hortan oinarritute ekeuna kantu ez, eta gero zio beste jende bat, dekela nire ustez gexena, dekena ja riff bat, o melodixotan alako belarri zatatzeuna ez. Zuegor belarrixe gaintzeik. Bai, garbi. Osadek, etxian azte jotzen igual da, ateatzen zaik sos eta hostia, honek aldik ondo gehatu hola kanta bateako, eta igual ja hori pixkat gehiago garatzen aztea ez? Bai, ez tekeda, zen momentutan etortze zaik esaldi bat, doinu batian sartzekena eta esadik, ostra, igual ze impacto sekaken ez, da hori gordetzen jutea ez, da hori gordetzetik egun batean igual kanta bat ateatzen zaik, oza, belarria de gana. Oidek. Da, zerri mateixo uste balorie kompostatzeako orduan, esan nahiat, azkenin jakinde punk talde badala, igual ez dite uste parte ezberdin asko etien, baino intensidade ezberdin egin da bai jolazte uste, hori nolabait pentsaute otek, etzaiak galderi mazo menos ulertze aldan. Bai, ulertze, Bai, kasu oso argi basekau, izati asekak intzakik kanta, gure hasieretako kanta badala. Aurrenengo kanta, de hecho. Letrare lauran artean inda, erdi... Txapuza. Ni bajoakin iguala igual, pentsatu, iruia bete. Hori, letra eta punkoi talde batek zertaz hitzaingo, hori, lau... Nola sortu batzea, eta listo. Olako kanta dukitzea, hori izango gauza bat, sekak intensiade bat, sekak maila bat, horrekin bai jolazte haula. Baina gero, adibidez, hortziok kanta bat, ganberro izenaikena. Eta, bueno, gure artean den... Kanta hori sortuan, bai, bueno, kuadriako batek klasian idatzi zin letra, eta iai bat intzeso oso honekin. Gure artean dauden, olako ganberro, olako elementuai, kanta bat eskaintzia bezala oso, horri gertzea intensidadia emate geuna, eta zuzenekotan oainikan gehiago grabazioan, nik uste lortu genula, modu batean, zikintasun hortan da askartasun horrekin da indar horrekin transmititzea, baina zuzenekotan nik uste impacto handiakan kanta ala eta intensia horrekin bai jolazte dula, da letran arabera bai, eta mensaken arabera bai aldatzea da, intensia hori.
Hemen txata on fire dago uste, Txaiat batzukola aipatze aldea, bai, mobilin jartzi bat dugu uste. Ez que etzaiak ateatzen, Ez tio. ateatzen txata. Ez, berez atagarko zian, igual... Desconectado del chat. Desconectado ateatu zariak. Itxizak aplika dizu eta irikizak berriz, a ver. Bai, hori Bene, hori. Kepalde hermanos, esateik, bord 2-2, esateik, intzakin kantan oinan eriadek, ekik, esateik, olatua noizko diu. Vale, listo. Guain uste da doiet. Bai. Eki, hori Bai, nintzen. uste da doiet. Dale, de lujo. Bueno, kompozizio aldetiko zeu ez oze gexo esatina aldi meguztea, hau dezuen momentua, bestela pixkeria urrungo atalea pasagoa juk. Igual, nik aipatuko nien, txikit, aldatu indekelare bai, nire, eske, bizak, nik musika dena entzuteat, etzekat estilo bat de horrea bakar juten aukela, nik denetik entzuteat, popetik hasi eta metal ilunene arte, eta deskubritzen itxakenian zeberriak, ba, igual tendentzi gehiago sekat, erabatea komposatzeko la, etzekean nola esplikatu. Igual, ba, rekurso bat ibiltzea, geho beste bat, eta asko aldatzeko hori. Nire kasua mintzat etzekeatu eaneko. Beti Bai, estilo igual. Bai, epoka zeskatea nika, igual korusak zeskaken punk zeago haitze baiat, o etzekat arrotzak estiloa, o sosola haitze baiat, igual bai etxean ni komposatzen niokela da, igual kanta batzuk bazeskat, eriskalak intzakiken ikusiko, ogoma baina nik gordetzen niak, azkenean mobilan gauza gordetzen niak, aurreago etzekit estilo berrita irekiko nauken, eta bai, osea, jarkoria haitzen baniok, ba, igual goma bintzako kanta batzuk ingo iskiak, goma bain ikuste iskiatenak, o... Bai, ulertzeiak. Bai, fase haitek, osea, inguru hortan moitzen hau, ba, hori, da, osea, puntu hon, bai. Hemen esate bide zapatuten ala ibiltzeala perreatzen. Honeatik izango, eke. Zaila, ni zeinak izateun. Nienak ateatzen. Ni uste direat izateula, Joan? Aldik izan. Ni arraunean ibiltzen hau gehiago, Ostia, ne ez esan. Etxean ez tia reggaeto jantzuten baino, parrandan bai. parrandan beste gitzio gehiago izan. Aukera gutxi gotek, parrandan regeto irik Bai, esaitzeko. bai. Baldin mago herrixen taberna oso zehatz bat. Esan berdi aten aukela disgustora egoten, Osa, larun batetan reggaeto pixkat, Hombre, perratzen gara. ez baina hoxe. Bueno, azkenin gusto kontu ju. Bai, esate guana azkenin epokatan igual bat, estilo bat gehiago aitzekela, osea, horrek azkenin naiz da igual egu konstientez izen influentzia jau, osea, nahiat, hor, jai aldadi maiz riff tipo bat aitzen, geho gitarrein aztea izenin, normalin tipo horta hor riffe ertetzi normala, egaz? Bai, batez ez soinu bat bilatze baek, ez? Osea, soinu zikino bat bilatze baitu, soinu zeak aitze baituk. Eta nik aitzizkiat, nik rock and roll zarre asko jotzeiat, adibidez. Clearwater Revival, olako, osea, influentzi txikia bazizkare bai, hola talde kutxun batzuk da, hortikan, batezek gitarran bai erabiltziakela. Osea, eta hortikan gauzak hartzia da komposatzeko eta nahi gustatzen, osea, beti izan diat. Nintzuri. Vale, goazen teknikiatik itzetia bizket. Vale. Lehenengo galderia, bauk uste praktika rutineik, hobeto esan da, zuen gitarrikin daukusten rutinie nolakuek? Oantxe bertan neriadek, etxetikan lokalea joan da hanen saiatzia. Osea, etxian praktikamente ez diat ezer jotzen, amorra ematesiak, porque nitxo momentu batean de etxian jartzen jotzen da etzekize jo. Etzekize sose asmatzen hasten hau, eta blokeau egiten hau, eta momentu batean nitxo blokeau eta orduan dek. Etxetikan lokalea, ensai hautera morrisiaten kantak ensai hau, eta listo, osea, enaukai ezer konkretuan behintzat. Nik gehiago, osea, adibidez oain azterketa estetik atean hau, batxu biniok, hor, ez, baina ni goitura hundi askat, bajoa jotzeko, gitarra jotzeko, itxian eusein tarte sekatela, hori, aurikularrakin, eta albada, igual altaboz bat, eta ampliabeakin. Eta hola hoten jotzen. Zer rollo jotzek, kantu gatatzen egoteaiz, geure gauze jotzen egoteaiz improvisatzen? Igual hoten hau... Ariketa gehietuk? Ez, ariketak... Ariketak porkulo hartzeaz. Ik esan de. Nik ez dira nik esan. Ez, hoten hau... Etzeka, inguruko taldiak, o behintzat, nire inguruko taldian kantak ateatzen, eta gauzak
gauzak ikasten, azkenean rekursuak ateatzen kanta horietatik. Eta gero momentu batian, erabakitzeat igual, bueno, zoze ateatzean, da jartzea letra bat aurrian, da rekurso horiekin, da bilatu nahiaten momentuko influentzia hortan, ateatzekena, sintetizatzen saiatzen, right? Arki. Ze teknika gustatzen zauzte? Ze batzea? Ariketak matentzat uste iski. Maten oso txarra nago, ospan esan. Bai, bueno, nire ala nago, ez hau bakarri. Bai, ni karreria ere letra pura zeinean, historia inean, da... Historia, Bai. Ni filosofia nitxak. Ostia, bai, ni baino kaskauta, ni baino gerro hau orduan. Burti gaizki, bai. Hori. Ze ariketak gustatzen, o ze ariketaz barkau, ze teknika gustatzen zauzta, etia? Etie, aitzie... Nei, ekartze baia gitarra, etxekean nola etxe esatio geno, nei? Hau, gitarria aitzeo momentu, bai. Karriak. A ver, pua bat ekartze, baska. Nei nola etxe esatio? Ez diat ikusten. Nahi, arriban. Toki jautziko ziot, toki ajustau baina hone. Oi mai. A ver. Hori zerdek? Hemen etxena izen hori, bendine. Bosgarren sokako bendimaek, Bendineak, bai. Oho! A ver, esaneat. Olako estiloko rifa molatzisek legira da. Rock and rolleruak da, gitarra bat eze, rock and rolla esan diat. Ikuste. Bendinak eta estilo hori. Kaleko ordangak asko gustatzen. Kaleko ordangak, izatea sekakena, bai. Ingurura ekarrita, skinhead rock and rolla, gero itzen goia euskal panoramataz, bai, baina... Guapo handek. Iban, izer daue guretzat, Ni palmute... Ni a tope, osea... adibidez, Leno, ona, más o menos hola pixkat, txekiten zutese. Zuteko? Bai, de puta madre. Adibidez, Leno ateat riff bat, iruditu zeako la polita. Honean batek. Ez. Olakoak, osea, guain gehiena olakoak egiten noten hau, ketzekiat. Guain ez diat ondo entzuten distorsio gabe eta hola nitxo, baina, bueno. Baina olakoak. Gu ondo atxu hau. No moitzeik, eskumuturra. Teknika eki. Vale, momentu aliaudek, tapinen testa. Atreitzaltzeatea. Hortako, honei utziko ziot. Atreitzalaitz, venga, a ver. Zozo ingo, baina etzeka disargia, Maigo ire tapine honena. Eske, gitarra ez diataitzen, orduan pixkat... Ja. Wow, etxekat. Bueno, dimak... Bai, tutorial badarko nean igual. Nahi aldek. A ver, azkenin importante nahi beti gauze poliki hartzia. Eruption astuta zekat, baina... Ondo egu, baino, berde... Garbixo eti falta, en plan, hartu izan polikixo... Ba, ni matxak abitea. Hola ite baek. Hala, ordi, poliki hartu da... Zanea, jarriko banituan eunero, ateako nian, baina ez tekenez nire estiloarez, ja, da bai. Tapinetan da ibiltzen. Ilasai. Lehen Iban izan zuaten bezala, tapinen testa eki baino naso aldimak, rifardun testa inleikek. Botaie ire rifardo honena. Eria? Bai, okurretzen zagen nahi, eurie nahiken grupue nahikena. Rif kaineroa nahi deu. Rif kainero bat. A ver. Leheno jotzen hon aukena berez, Brigada Kriminalen gezurraren bizigara kanta guan, bertako soloan, eta
hori izangoan. Hori izangoan soloan bigarren zatia, hoxe influentzi, o behintzat asko aiau izan zaiken soloak, oza, kantan sartzeken bezala, eta ez dakit, hori izan dek. Nik seka riff bat, nitxak jotzen saiatzen, oza, ezagunaek, oza, eta mundu osoak igual, baina horrenengo, eske, nitxak, etziak ematen velozidade esean, gautziak, velozidade originalian etzaiak ateatzen, tio. Hostia, nahi. Benato Lava Actibalt, esateik, gau honi, esate jo. Hori beste gitarrista taldekoa. Oza, zago zamitu gara, baina, etzaiak ateatzen, hori etzaiak ateatzen baina. Eta gero ja, hori etzaiak ateatzen. Hori txuku da. Baina riff bezala, oza, sako molatzeziak eta nahi atikasi kanta osua. Zailek, estigmat, baina oso azkartzik, baina de puta madre onde egin true, Aplaude uste. Esatezik, Benatok, galdetu jok Ibanei, zeba deitze zion Nacho. Ni kaso, eske vacilatzen naiz eskiak, sin más, sí. Nacho. Vale, barkau, la hostia, Beñatola zaibili, tío. Jendia agarra jotzen, tío. No tengo gaizki sentido, bi. Alberri. Bastiok ikesten jarri zeaten teknikan bat, da ez teusten aldortu. Tapina bea. Tapina bea. Txia, tontonen, a ver, eske... Eta gero bestia nola ditzese sweet picking edo hori. Sweet picking... Sweet picking hori, nahi bihatzak etxek ematen hortako, tio. Jarri ez, da dituzkia kantak ibiltze xera baino, zatea, da hau ez den ertzat. Sin más. Ni benetan esate uste, ni gitarri gotzen ota bat urtein hasi nitxean. Oina ota martza euskeat, baina esan nahiat, ondik gazti zeate. Ikistina uste, hasi eurin 10 minutu jotzen. Hau ite maldima ustere hasieran. Baina eske, broma aparte, eske hemen etxio, aztea iz da... Bai, dena bezala ekorire. Aziran oso frustrantiek, ze eskubiko eskuen bixen sinkroni hori topatzi zaileek. Baina benetan, tio, ikistina baldin uste, zartu hor, ez diat ordu esango baino, egunin ordu laurden bat, poliki, da hilabeten ataen guzta. Benetan zatu uste, eta? A ber, eske, nahi bihatzetan velozidadia faltaseak, horiek falta motatzea atena. Ta basik ariketak egin berretukela, baina eske ez diat hartzen denbora hori, eta morro horrek emateziak. Baina... Ni berez, esku azkarrezeka eta kortetakota nahiko esku azkarrezeka. Ta bajotik anetorrita eta eskalak da... Nik hori sekat, bajua ulertu nian bezala, osea, gutxi nitxak, baina bajua azkenian ulertu nian. Gabon, Ander! Ventaja hori emateziak gero gitarrara aplikatzean, ez? Osea... Nikola igertzen igual... Transizio bajo gitarra hobia izan nuela neretzat, zuzenian ze baina. Igual baju jotzen da, zea, mitiko tercerak eta quintak eta olako gauzek pilatzizkok, esan nahi dek. Bai, gitarra usteak elkarri da. Izatea sekakena, nahi boluna. Izatea sekakena eosen eskala... Volumenik gabe zioak, Andres, mantziotu. Hor bai, no? Hor bai. Osea, horako eskalatan sartzea ez da, ja... Gero beste ozen kanta, osea, beste bajoa, baino, adibidez Ranciden kantatan bajuak sekaken presentzio horrekin da, bajuak... Osea, eskalatan gora eta bera nola ibitzeken, ze velozidadetan... Osea, konturatzea ez bajua nola jo berdan. Hortikan gero, gitarra pasatzea izenean, gitarran ez dut ulertzen gitarra bat akordia jotzeko zea bezala. Jau, notak ikusteituk, zeak ikusteituk, da
beste modu bate ulertzen. Nire bintza Nikola Igerria, nire trantzizioa. Ointziok beste galdera klabetako bat. Baziok intzakiken orokorrin kontzertotano, ja, aizeate kantu gotzen da, momentun bat, la zailet ezauztena, o ja pentsatzen aizeatela, en plan, ba, konzentra emerria momentu ontako. Baziok, hola hoi. Igual ez instrumentuan aldetikan, ni behintzat, baina kanta bazio justu, beti letra astuitez egukela. Baina, kontuan eukitan nik bajuan solo bat, o zea sekatela, puntua bat sekatela, punta hortako, gaina oso puntua azkarraek, de hecho, bain gitarrak iningo edan, a ver, nola hitzean, baina... bere izango da. Eskaitzak gateatzen hemen, porque sokak urregi zeudek, da zea, baina... Lasai. Kantan... Gure belaunaldia. Bai, gure belaunaldia kantakoa, eta... hor bigarren minutuan da, nonundan, oso velozia askaren kanta askartzek, de hecho, zati hortako, eta bateia eta bajua gatze gaituk. Eta, hori, izan da pixka ranziden influentzi bajo askar hori, momentuan gaina hori neon haitzen da, hola pentsatu nunitia, eta atea zan. Gaina, guk sekau tendentzia zuzenekotan beti kantak ditukena baino igual 20 BPM askarro jotzezia. Hori bateia esan, hori baina esan bateia emozionatuitek, eta... Hori baterixen kulpide hori. Oain estik itzengo. Sekau bideo bat adibidez, otra noche kantakin, kantak berez 3 minutu eta piko duratzeik, ez, gu joven izan, 23. Hasieretan, lokura hoan, hasieretan guztia pasatzen. Hostia. Bai. Bueno, hemen, bordek galdetzezik, bord, bibi, zeindek intzakien kanta honena. Nik ezagun niki belaunaldi galdua dala, baina irutzu ziteela kurrauenetako bezala. Baina, peni matezik, da nahi baldin maizte ontsi itzengo hau grabazio batik, peni matezik, klaro, jende gaztizeatela da, zeuen infraestrukturikin alde usten egin deuztela, baina, azkenin, pixket, nego garajero zonatzeula, ez, diskuk. Nola grabatzen duten, a ver. Getaiko gaztetxean, instrumentuak jarri genizkian, eta aurren instrumentuak grabatu genizkian. Dena mikrofoneo ampliak, bateria eta dena, eta mesa de mezclasea. Eta mesa de mezclasen aurikularran salidatikan, interfazea. Zuzenian. Aurikularran zulotikan grabo baina, pentsa, porque ez genitxekan kabliare ez da, esan gena, por culo, aurikularretik anahituko, ez? Ekualizau eta hosti ikin gabe. Bai, ekualizau eta hosti. Bueno, hor mesatik anin genian. Mesan mezklak egin burua puskatzen pasa genian. Baina... Osea, berez, hasiera batean, getean beti indeken bezala, beti zarrokoan ajo genian, ez? Getaian... Bai. Gataiko gaztetxean grabatu izan dian beste taldetako jendean ajo, eta haiekin hitzein da. Eta zuen nola intzen nuen, da hola eta hala honekin, da beti haitze genuen. Eta esate genuen, da eski jazkau amarba kanta, eta baina inoiz ez ginen aiatzen zea horta. Konklusio batea de egun hontan grabuko egiten genean. Justu 2019an egon talde bat, IES, gure aurrengo kontzertua behakin eman genula. Beak kontzertu ensaio bezala intzuen, beak kontzertu bakarra eman zuen. Eta bizka izan zan hori eta aian zeon egoeran arira intzan punk talde bat, garaz punk talde bat, eta, jode, eske, guk oiei behira ikusi genuen grabaketan zea hori aukera hori getaiko gaztetxean, da, azkenian, zan ez aurre ateatzen, no? Erabaki genuen, gure kontura ateako aldiu. Más o menos, da, jarri, mikroa da montatu, ja, behintzat, ja, bi urtean ikusi genitun gauza nola itezian gutxi gora era. Esan nahet, oinarrizko formazio txiki horrekin, montatu, probatu, ez tekaitzen, barrutikan jarri, altavosak guk monitoriak aitzeko, hotzen eginan bitartean, da hola izan zan, eta gero... Locura, azkuen interfazakin, riperra konektau... Eta gero hautsak gainetik grabau. Hautsak horren gainetik grabau. Hori izan zan, ingenuen gauza komplikauena. Aurrena musika, gero hautsa. Eta igual baita nere iritzixen behintzet entzen duten fallo egon dinere bai. Ze... Hautsak. Ifikatzen maiz, mezklia hitza baldimak, hautsak askotan ixe espektro zu okupatzea musiki oso behien gehatzek.
Zailek, gaina hola graua zenuten da, eske Claro, sí, neiko ondo sonatzeik, kontatu duzten da nada gero, tio. Pentsa, eske aurikularran zulo, tío, hori dek okerrena. Da. Jack bat hartu aurikularran zuloa eta bestia interfazea, y da fuera. Osea, hortziok. Por cierto, txikillak esan dik, direktuan intzakikek bateristagatik hobia dituk. Azkartzia honaek, ondo gehatzek, esateik. Bai, eixkiok irakurri komentarioak. Eske, Gizajo arrotzia bat, proba. arrotzera, bueno. Proba. Azarra utzak ziren, behintzat dela, hostia. Azarretu, Oain pareta jotzen azte. Por cierto, Iban, ez daiz eskakea huko, Oiane jodik, beretzat parte izailena, iretzat zein deola parte komplikau eta bat direktotan da zufritzekena, o nervioso jartzea una, o... Nik, justu gure kantetan etzuek bendinak eta hola, baino, hostias. Ni bendinak inda, bastante zehazikat pulziak. Bastanteko, adibidez, ze kantaek. Violentzia. Oain onden goiat, baina eske kontzertuan izerdiakin, zeakin da dena askotan Izerdiakin hobiak. bihatza junit ezaizkiak eta hostiak, ez diat batu nahiten. Eta ez normal. Bendinak, Izerdiakin hobeto jotzen, Gaizki. askarro jutek esku, Kontzertutan argixena nola mate uste? Horria. argi, Falti, hobeto esan da. Hombre, ketako gaztetxean... Azkena ketako gaztetxean. Iunaek, gauza ditugun bezala, eta argiak ez ditu gazko komplikatzen normalean da. Problemik ez, ni bintzat... oain gozko diuntokitan, ondo, bai teknikoak, bai bestiak, oso ondo, egia esan ezin gaitu kejau. Eta, bai. Baitare justu hola teknikoak aukizkion zeak tekniko onak izan ditukela. Adibidez, Uina eta holakoak. Bezean, Aizarra Zabalene azkena jovenean gozategin teknikoakin da hostiak. Bai, oso nahi duan, hor ja... Argilakinek kriston polita behatuan, egia esan, oso guztu. Gaztetxetan daulare Zumaian... Beste hartan, oinatik jovenean, da horrituan, geteko festetako igualak. Eta hoiekin gaina justu ezagunak, esan genuen da, azkena bezala, eta oso ondo. Gexemat hori galdetzi ustetze, ostia, azkenin igen zaiun, argixegin ensaiatzek, dana ondo ikustek, jatzea iziue lehozein taberna zulota gaztetxe batea, etxio argiputeik, da, ja, beste zea baten bezala, ez beste leku baten, askotan horre, ostia, aziran igual txoke bat zeain lehigeik, ez? Horregatik galdetzen, baina, bueno, ondo baldin mazuzte, otoz buetza, Arrian are bai, arrian esatekela, COVID-ak errapauziguk, eta azken eman dizkion kontzertuak bi hola kenduta, beste bi hola eman dizkion, eta egun argiz izan dituk. Horra arazo hori ez tekizan. Sasko gaztetxean iserita eman genean bat. Jendia iserita, oso inkomodo izango niretzat behintzat, holako estiloa, baina, gustora, oso ondo, baina, hostias. Asko igerriak bai. Bai, oin behintzat eskerraia pixketa zuntu mejoratzen nahi dan, agarrala segitze aldun. Bai. Biet ekstra bat euki berko da zenuten, nun da zeatik? Nik, biatz ekstra bat ez, jasekatena ibiltzen ikasi berko nian. Biat txikia, ez diat ibiltzen, beti behian gehatzeak, eta hain hauk, ja pixkanaka, nahi sartzen biat txikia behintzat ibiltzeko. Jardun. Baina, bai, eta bestela, etzekiat, igual eskubiko eskuan. Zertako? Lerkaitzekoak esan zimezela, arpegioantzako eta hola, bai, baina arpegioak asko molatzeziek, eta bai. Vale, Igoian? Ni, aherren hau gitarista horrena, baina faltek ez dia somatzen jotzeaten musikarako, eta moitzen hauken zeatako, nik ez dia... Nik kontento nire, zekaten egin ez. Vale, sobraute daldi mehiku, sobraute. Hostia, bueltatze aldan, vale. Bai, bueltateko. Ya está. A ver, distorsio pixka gutxio jartze bat. Gutxio? Eske, amplia ikutzen hastia hoin. Ja, igual etzazu asko liau, A ver, Teo, hori zemo sonatzei, garbilla sonatzei. Bai, ondo. Gusak da hostias eskak. Nahiko ondo aitzek. Petxon. Horiek Getcon 68 kanta bat,
generoso hau, no? Vale? Oso berezia nertzat, eta hor biha txikia dibez ibiltzea, eta ez tia garazoik ematen. Osa, Baina- igual ez tia Baina beste biez txiki bat eugitzi daugena aldimak. Beste biatz. Beste Ba, biez bi. txiki bat. Ba, moldatu nitea. Hala, Adibidez, hala. arpegi gantzako eta hola, guain. Arpegi dago, ja, Ei? Ba, eskobako tzaska, tio. sentimental jarriko nago. Mitiko. Zer dan, izenez, baino Osa, mitísimo. Dustin the Windek, osa, Kansasenaek, baina dek arpegi bakiteko gehien ikasi arasiziaken kanta bat. Kostauz txatean, baina ja pixkanaka hainauk kaina hartzen. Ondozioak. Sonido aldetik, kontzertutan ze emate uste? Amplixea pedalatik, zateiat. Ekipoaz hitzaitek. Bai, ekipua. Osa, Bai. pedala, afinadoria ibiltzea bakarrikan. Afinadoria eta afinadoria fusu bakarrik. itxanik. Minok zer ostegotan igual, kaja direkta zeana, anpegena hola, igual soinu pixka zikino abiatzeko bajuai, etzeka. Beratzen hainak, eta seguruna probatzea izangoek, baino seguruna gehitzeko da nolako zoze gehituko nitxan, ekualizadore bat, drive gehixio sartzeko, baino hori, berez ampliakin, Ze ampli ibiltze uste hor lanei dira. bat. Lanei bat. Nik lanei potxo baseka etzeka nolan, modelua B300 uste dala, ez dakit. Gitarrantzako ere kriston katxarro, esekaak, osea... Bai, gitarrantzako erosinean erdi bana Only Fly, hardcore melodiko, Getaiko beste talde talde bateko gitarristakin erdi bana erosinean, nik etorkizun batean gitarra jo nahi bat talde batean, que oso posible ikusteat, Ze ampliek? Ba hori behin. Marshall DSL. DSL kabezala eta Softtek pantalla basekat. Ja, Pepino, osea, petatzei... Softek, Softekak izton terremoto, Bai. Osea, jartzek euneko zean, o goma bina adibidez, enekok, osea, gurete gitarristak ez daka zeikan, amplikan da horrekin jo izan ditugu kontzertuak, da eun bat hilotan... Osea, bajoa eta hori... Pepinazo. Bai, doble bomboa, da, ja. Ni Ise zehazekat, Iban. Marshall DSL berroi basikat, osea, baluletasiak, konbuek. Konbuek, baina hori pantalla konektatzeko ere auxilio emateik, baina desorra berez ensaiatzeko eta nahikoa konbo bertan. Zumaian, EVH baten txupa pepino batea konekta honean, da hostia, nola sonatzen pantalla zen, tio. batea, Eta hain hau planteatzen igual, barneudako gitarristan. Oidek, hain hau planteatzen igual pantalla bat erostia etzekitenek 2 konokoa o 4 konokoa erosiko jaten. Etzekit. Baina igual hain hau eitzen mesan bat hola, pantalla, baina etzekit hori 2 konokoa o 4 koa. Mesake egurre, Ostia. Bai. Mesa... Kompetentzia, sekau, Ikusi jaten kontzertu onena bertzio gaba Hellbeer Boys. Ikusi jaten. Zendoia, no? Bai. Hoxe, eta geho... Hor gitarra jonian, adibidez. Geho gitarra hori, sekat gitarra elektriko hau. Bueno, Gibson Les Paul Studio batekela, baina etzekit hori igual geora galdetuko. geho galdetu berni uste, baina ontxe kontatzina galdi maiek, baki uste, la resistencia ez zautze uste, ez? Bai. La resistencia netxeela kaldera bat, zenbat diru ego usten bankun. Nik galdetu baiatenaek, zenbat gitarra dauzke usten momentu hontan, iretzat oian bajuke balixo zibek, da zenbat diru gaztau duzten gitarra hoxetan. Bueno, vale, ni hasiko nauk. Gitarra hau adibidez, bigarren eskuan erosi zien, nire gurasoak erosi zien, eta etzeki zen patu zien, 500 eurola. Zerdek, Gibson Les Paul Studio dek? Bai, oiek, 2011koa. Ba, 500 izan batzuk. Bai, porai, eta oso gustora nintxok, soinua eta dena, oso gustora nintxok. Gitarroiek. Eta hori, beste gitarra akustikoa sekate, bai. Hori, bastante, nire diruti patu nian, da, hostia, mina intzitxan hain beste patziak, baina, bai, 1000 euro patu niskian gitarra horire. Ja. Bai. Te marka, Taylorraek, eta, hostia, zeu nitxon, hori gama bat altu gukoa, igual 200 euro gehiago,
Zanean, behin ja 1000 patzizkia dela 1200 patziak igualtziak, baina honek gehiago konbentziu zitxane bai, eta azkenean hoxe. Nienak akustikoa jotzeko bat, gitarra hori hartu nianean aurrengo aldiz, jotzen hasi ez da, ondo jotzea eta akustikoa. Eza, ondo sonatzei, behintzat. Horrekin gaizki sonatzie zaila. Baina, horrekin esatek, soinu mitiko hori gitarra akustikoa nago, lortu. Sokak alda bertzizkia da, baina oain berez de puta madre sonatzei, bai. Bale, orduan 1600 euro ibanek, da igoian, zer da bilek? Nik sekat gitarra Esquire Telecaster bat, deskuentuan erosinean, gurasoakin erdi bana, eta hori uste gala 230 euro. Ampliareak hartzezinez, ampliareak Ba, eso sola, eta hori patunean, horren erdia, etzeka seman. Bueno, 200 piko esango jaulel gitarra hori. Bai, era, osea, borobildu, hori. Eta gero bajua, Fender Precision bat erosinean, berria, playerra, osea, gama, bai. Zen bat? Deskuentuan egon bai, eta txeka, saspireunuan... Bueno, nahiko ondo. Bai, saspireun dago itamar. Mexikanueko. Mexikanoa, bai. Bai, Amerikara batxeatu. Playerra horiek, player seriat, lehenauan, txeka nolaban, galdatu intzion izan, hain player da ikusteat. Eta hori mexikano bat, saspireun da 30 izango gana. Vale, ondozio, gutxura era 1000 euro orduan esan bai, ondozioak. Gurasua patu zien, eta bueltatzen nena osatika berrun bat. Bueltatu zio, Aldan inean, Aldan inean. Amonan da pagak egin hor. Hemen, M aldekoak esaterik, txoian, jozak harfan kanta bat gitarra egin, zea zenan txoian, oian, imaginatzea dizingo dala. Ba, gauze baten, hemen zio nik beti aztero jaten gauze bat, ja, elkarrezketin punto onta jatzea txuguenin, basikamente zerbeza baten bilen ikula, bale? Orduan, zehozeko, bai horiek, exactamente, jendi entreteni uste, favorez. Showa emango jau. Horiek, eman showa. Otameika pertsona zaude begira. Oitamaika, Asko esango justet, bigarren temporadan 19. zaizu zeatela, eta 3. zuzte ikusle errankinen, Abientziz. Leno berro behi zitxauen, Teo? Leno berro behi. Bai, baina alare etxeata jatzen lehenengo biseta, tio. Vale. Mendeku itxuago egin honituan 200 piko, da gero mi sekuak ine 60 eta 50 piko. Hau zurbien ikusi izkan, mi sekuak. Ona ditu. Mendeku itxuko aseak, ez? Isak, ez? Isak, hoi neonan ziok. Oso, ostia, interesantia junguan. Makina puta, bai. Impresiona. Ontsen hau. Eman egurra. Zesate jo gaztiak. Etzek itxatekoak entzute zuen gitarra, baina hon, jartzen baso etxatian entzuteke gitarra. Zeena eso jotzia, Ibaneko nik. Nik, klaro. Aurrengo komentario ingo zeukazu. Entzutek. Jola. Ni horrengo. Etxazu. Txikia. Epa. Sin más. Hoxe. Otzia zuen, leheno hijo egita. Arrotu indai. Zaizo beto bendik. Torri ahí, bai. Puesto callado. Kasu bitartean afizio ahí. Chavales. Darle duro, Tenemos la chavales. Champions. Distorsión gutxi. Gutxi, ez dizke baitzen. Ez di baitzen, así que... Es que guk ez tegu baitzen gitarra hortzi gauza. Lehenoko dugu, jarriak triste. Este kanta bat, bereziare bai.
Afinautazio ez. Igual ez. Atzea. Txekita afinautazioak enteo. Hortxe. Zeat. Hortxe afinauko dut honek. Afinau. Bestia gaitzen, baina potxo gaitzek, joder. Gaizkire txio, goiko sokan bat ustea dala. Bai, mi gaizkiziok. A ver. Txatin, jendi, izatei, kantatzeko, kanta balde ustea. Ez, nik ez dira kantatuko bintzat. Osea, Venga. intzak iken nik ez dira kantatzen, nik hori beti esatea. Marru eite jo, gehiago. Bueno, hori deinen berdigi. La puta, ez tekaitzen. Ego nahi, Teo momentu bat. Lasai, bilertin... Hostias. Hauen. Ize, jotzen se... Jotzen seio berdi hau. Ez. Bueno, gero igual zehose jotzina baldin baduzte, baina... A ver, on berez, on ja gusto personalak izartuko bat juk. Horrek zehose badik, Zekin doan nitxak, eske... Mobiletik gainako afinatzen. Tipiaskak integrauta. Integrauta esko. Baina, nintzen gustatzen. Ez baino. Hau xo. Hortxe. Vale, listo. Perfecto. Barri oso ez natu, zuen jakiteko. Hartuzak? Bueno, gusto personalak. Zein ez zuen talde favoritua? Favoritua. Bai. O talde bat, Berez batekin gehatzeko. Berez bat esatie gustavo zitea, baina asko jota hiru esan nahi uste. Vale, Txintzuen hau. Nik oso oinarrira junda, nik kortatu talde aukeratu berdiat, ze básicamente kortatu batik espaunen igual ez ditan emango, osea, ongo hemen, entrevista bite. Osea, bai skinhead kulturan hasiera batian, da bai punkian, eta bai, ez dakit, ska soinua, esana eta aktivismo hori zea dana, hain komprimiduta dakan talde bat, da hain ondo islatzen talde bat, ez zait iruditzen da honik. Euskal herritik atea eta karo, Euskal Herrikoa izanik, beti horra jotzezu aurrena, eta nire taldea kortatu izan, igual beste bat hasiban zikatrizekin, da nik geukin iala beste fase bat igual, baina hasiera markatu ditena o zei izan dena, kortatu izango eta kortatu ginen. Ni ointxe bertan, hostia, eske nitxok atope eta flipatzeat kontzertuta juten auken bakoitzian, rodeokin, osea, lokura bat iruditzen zaiak, ze etxekiti, soinua, behin aktitudea ere asko gustatzeak, estenatoki gainean, da hoxe, bat aukeratzekotan hori aukeratuko nian, oain momentua, baina geho baita ere baitzeskat beste talde asko gustatzen zaizkiakenak, eta asko entzute izkiatenak, orduan, hoxe. Eta gero entzute izkiaten, bi talde aipatzatik momentuan, izango ban kaleko urdangak hartuko nian zea influentzi oso indartsua desela, o biatena azkenengo zea hontan, o musika komposatzeko orduan, o bai zea. Eta beste talde bat hartzekotan, anestesia behar hartuko nian, igual. Baita ere, anestesia. Gero ez da igual, gero musika lasaia eta asko gaitzetela, osea, nik Itoitz, The Police, Dire Straits, osea, aman influentzia hori hor da hola beti, osea, nahi amak sartu izan dit musika hori txikitatik, da, bai jotzetela estilo eta lasai hona etenian, pixkat zea hori bilatu nahi etenian, baina, osea, influentzi bezala esango nitun, Disko favoritua? Hasi ahi. Ni pentsatu inberdia. Pentsatu inberdek. Enauke ez diskoak segida aukeratzeko baino, adibidez, azkena hola segidan entzun diatena, eta asko gozau diatena, Maieutika izan dek, Robek ateiken azkenengo diskoa, lokura puta bat iruditzen zaiak, ze produkzio aldetik eta bestelare bai, ez? Eta gero bestela Zutagarren zuzenekoa antzokietan hori zenbat aldiz del tiron ikusiaten ez normala. Antzokitakoa o 20 urtekoa? 20 urtekoa... Nik Zutagarra antzokietan... Antzokitan, bai, Bai. Ni honitxean kontzertu hartan, grautezio Victoria Eugenian grauzia da honitxean, guapo noan.
Baina, Nik dudasekat, dena segido grabau zien, o toki diferentetan dek. nik uste dana kontzertu iguela. Dana bertan, Bai. perfecto jota. Seguro? Zahonik. Porque iruitze zaiak toki estekela demora, hostian, YouTubeen zioken bideoa bentsat iguala. Ba, etxegia oin dudiez hartzaien neurire, baina nahi zoratzezik dana bertan grautego dala. Bai, osea, ni beti duda hori aukiat, porque imposibleak dena imperfecto jotzia, tío, eske... eske, jurau, imposibleak. Bagi zein egin nahi izan. Bai, la Champions, sí. Bai. Bai. Bueno, ni album bat esangoet, azken aldian oso engantxautan abiena. Xabi Handekanen The Mats Nuts. Ni puta idea. Bueno, ba, Londreseko hardcore punk rock and roll estena hortako musika zikina. Eta azken aldian oso engantxotan horien talde bada, ze soinu aldetikan bai jotzeula igual hardcore potente batea, kanta lasaia bazkaek, geho rock and roll ikut hori beti zioka. Nere influentzi danak hor juntatzen ikuste ditutenez, ba, azken aldian oso engantxotan horien diskoa da. Ander Zubila ezateik leku ezberdinetan dala zuta arnabeak uste. Eta, kote, segixo uste, Anderri, Twitchen, euskal gitarrista makina baek, oso onaek, broma aparte. Eta Twitchen oin direktotan gitarri jotzen da gotek, eta segi uste, Ander Zubila, segir. Vale, taldi eta diskue galdetu justet, azkena faltaek. Kantu favoritua? Ibai, esakek aurrena. Leheno esan dia, zuta ardekela eta erresistentziara kondenatuak temazo. Nola xe, osea, dek entzuteaten bakoitzian, sose transmititze ziagetzek izer, baina bai, temazo. Eta hori, ez tekela guk jotzea hon estilo bat, baina eske, esan diatena lehen hori, nik dena entzuteat, eta edozein kanta altzaiak iritsi, ba, popa o edo zer. Baina kanta horrek etzek izertzekaken, que betitikan, hostien, aurrengo aldiz entzunianetikan, txekit. Nacho romantiko, zete dio bendik. Bai, igual bai, etzekia, atik. Bai, ondozio gize, hostia, azkenin beti kantu, zaiat, nik metala asko eitzea atzea, baina nire kantu favorito neta hau ez dituk metal gorrai, en plan... Nik esan dia, eta justoen bi aipatuko iskat, bi aurpegi horiek, o nola esateko. Alde batetik egon goan prestalago, brigada kriminalena. Vale? Kantan mensajia o bizitzai behitzeko modua, ez dakit, nire ikuspegiakin bat horrelako, rock and roll influentzia, punka, indar zea horrekin asko baloratu etelako, eta bestia izangoan itoitzen igandean. Horrez nik esatean bezala, kanta ekelako nire lekuta eramatexekena pixka berdintenian edo esan daten bezala. Vale, arki. Tonalidade favoritei bauko uste? Tonalidade galdetzea, en plan, zuen kantuk normalin ze tonalidadetan egotetuk. Ibaldakik. Igual etxe guk ez da hori erantzuten, teo, osea. Ibaldakik, porque ni ez dira. Gu... Beste erabate... Horio, galdera hona indeke. Beste erabate galdetu goi uste. Ze zenbakiten azte zeate normalin? Orduan, hola, la. La. Hola esatea, la, garbi. La, mi, eta horietan ibiltzea ditu gehiago. Osea, mi menorrak eta are asko sartzeixi hau. Egileak... Garbi jantzio. Garbi Listo. Jarri. Listo. A ver. Hori, osea... Ez, hori. Eta hori, tonua gehioite hau belarrira gehiago jokatzea igual tarareatzen nik behintzat punteuak taulateatzekoan gehioitea tarare hau tonalidadi gabilau eta ze hau. Osea, belarrira gehiago jotzeat, beste ize baino. Nik batez rock and roll improvisazio hortan la hartzeiat, osea, azkenean ementzioken akordeak elako, pokazko matek bendinak iteko orduan leheno esan diaten bezala
Bosgarren sokako altura hortan da, ematen jokua da. Ja horrekin bakarrikan ze transmititzen, esanet. Hori izan da. Hori sonoridade hori o feeling hori gustatzen zakela, ez? Bai, nola Beak zioken... lea esan diken zela nik Nola ni zioken biltzea kokauta asko. hor da. Esanet. Ta, mi baino, igual, akustikakin inda aspertutan itxokenian, osa guain, ez dateako, baino, Hostia. jartzeia cejilla igual toki diferentetan, eta beti min posturatik aztenok. Baina nota diferentia dituk, baina beti postura hori etzekit komodidadia gati deken, o soltura matiziak, gauza berriak ateatzeko eta hola, txikiat. Afinazio aldetik imaginatzea, ni estandarren afinatze ustela, ez? Punk Bai. talde euneola otamagoste bezala. Bai. Da hori. Ze marka ibiltzei uste? Ze soka marka eta ze kalibre? Oantxe aldatu isianik, oain dala gutxi, aldabideak bai kalibria eta bai markare. Leheno herni boli biltzen ian, Bai. baina, Flojo. Da, no ha pasado baiz. Flojo. Zeara. Txekin marka nun jatzen. Dadario. Dadario? Ai, Dadario. Bai. Porque, hostias, tío, bestiak seituan erdoeltzeituan, porque nik asko izertziat eskutatik handaola. Gezurra. Gezurra, bai, gezurra. Gain esango jak ni baino gehi izerditzekela. Hori jatzekiat, Hori jatzekiat, hor da ire izerdiaek, igual. Amarreti behatzi aldatzen ibili behar nitxon da, tonto horire gastuek, eta guen hauekin. Ze Dadario dituk? 10,46. Baina Dadariok bi gama zauzke, gama merkie, esan da gama Nickel garestixe. Nickel One XL eundamar. Baina ze... Nickel Wand. Paketi ezer de Vale, bai, urdinea, zea. Ez que, zaudek beste batzuk dituela Dadario NX etxaia, zea. Eta, hoxe gozo... Gaudian nola ebiltzeizkike, ni dana... Aitzalde. Nire team hortagun hau, ga? Guar, representando, guar, eski. Baina, nik arrazoi bat emagaiat zerrati gutxiaten hori hola. Nire arrazoiek moztu izen ditxatenin, geho, sokak aldatzeago orduan. Askotan, beste soki atatzeagun minetezi batzuten. Hori egiak, porque pirilduta, oie, buelta mandazioko Da, usteat nahi eratela hola euki, hasta atarra euki da porkulo hartzea. Baina geho bintzet aldatzeagun kendu takitxo. Oie, Nikola eukiko eat begila pintxatzea eten egun arte, Goia hortik aurrea, ostia, esango da, ostia, igual alda Igual ja bai, ez? Gaztetxe bat mate. Baina, oaingo zestek pasa eta ez zeat ustek kenduko eskiaten ikan. Anik, Ernibol roxa mitikoak, eta bajoan zat Fenderren beriak, ez dakit nola ian. Hori kalibria eta estandarrekar seriekoak, osea, beratu nun zeintzian serietiz ezkanak da. Seriekoakin, enbo asko inun. Gaina irakurri nun da, azken aldian ateazian zea honen aziala, durazio, osea, iraupena beira. Eta ni oso guztuaz brioa, nahi bajoan gustatzea, bajo brillantea edo pixka metalikoa hola. Eta, demo askoz irautu, osea, urte bete alde zuen. Komeni aldatzea, baina... Nei gerta usteatian, bizak, txirulera manian iraia nola gitarra, justatzea eta hola. Eta horrentera honitxon, serietikan gitarra honek beste soka, osea, oain ibiltze iskiatenak ekartze zizkila. Eta ordura arte honitxon, txikilauak ibiltzen. 0,9ekin. 0,9ekin honitxon, baina, hostias. Eta diferentzia naizte ez izan, hain handia igerrinean. Eta esan, hostias, honek... Basiok. Bai. Eta zenbat eta potolo jarri 11 batzutea jute baldi maiz. Gaina zuen estiloako horreman legezio gorputz bat gitarrie, ojo. Probatziek horire, osea, demorakin probatzen joan da, bai. Jotze ozalioek, bendine ege ozalioek. Baina emateiken sonoridadie, nik amarrakin jotzea normalin bat, baina egonuan garai bat irakasle jazeru zau da, oso jazin oso sartu zitean da, ameikagin egon itxian demoraldi bat. Eta oitzea izenin ja, ostia, guapo, Bai. Hemen zeuek eta Ikusiatek hau bestia leio etorritu. Guardi hau bai. Gazte jende habla, hostia. Jartzeko eke. Ez que, inaik le kamara jarri. Eta ean bizitzea sekakena. Gaina, fijatzea izi, igual hemen dato zeak ematen ara, baina Ibanen itxia gaztetxoa bidean harrapatzeik. Datoaek. Orduan, gaztetxoa ziak jendean Ibanen lehioti pasatzek. Vale. Bertzek. Bai.
Bazilatzen pasaran- jarri pixka, baina, bueno. Pute zebi. Parroiak ikutu jode. Ai. Berua Gure pasatzen jo. ekintan, zion, eskata mutitzen. Bai. Osea, Berua pasatzea tokatzeko hain lehio itxitai. ni berotzen itxon leheno egile. Bueno, txigo askore falta, ja, laste, bueno, Ondo. hondik aldera batzu bazkaude, baino, Komodo, guztua zaudeta. Bai, ez? Bai. Oso ondo. Ja lasaio, hasieran gitarra jotzen da, hostia, nervioso nintzen. Bai, gitarra jotzen batez. Normala. Dabiat traketzak da presio horrekin. Lasai, ondo hondek, ez da guzti lotzaik, gaina eta guztien edaikin, tio, eski jende asko bat, emezortia, bezazpi urte hori, ustela, hondik falta zauzte, kiston, dago guzti, Kuadrian aurrean, bai, gure, bi kuadriakoan aurrean da inguruko jendean aurrean tontuana be baino gotan indio orduan. Beste, Baina, ez tio preocupatzen egia esan. ze grupoin batea jotzi nahi gozen eta? Festival baten, telonero bezala, kontzertu baten, Igual oianek ez di nahiko, baina nik behintzat, txekiat, desakato talde asko gustatzeak, Behi ez, nahi behintza bai, eta nahi ilusioen gozitxan behekin jotzia. Igual, nivel nazionalea joiate bai, baina txekiat. Ja, adibidez, delio taldiare festetan aukiko ju segurazki aukera horiekin jotzeko, eta oso gustora ere bai, osea, de puta madre. Baina, hoxe, desakato behintzat nahi asko gustatzeak, eta gustoko txatian behaien klin batea, bai. Nik igual, ikesan da festival, pixkat internazional jokoiat, eta hortzioke bai Londreseko estenako The Chisel taldia, azken aldian bai, behan soinua eta asko gustatzeak, da azken aldian asko haituk urbiltzen, maila nazionalian kontzertuak eman dizkie, eta haituk urreatzen pixkanaka, eta hemengo taldiak inda ikusteaten ez kontaktu azkek, eta hori ikesan egen bezala ez, osea, hasi hipotetiko batean, gertatzea hona izango. Hene uste kartela, intzakik, de Chisel, da desakato. Ona izango, bere. Ba. Vale, taldikin hasi gatxuela, oin Gauai. beste galdera zea bat. Zen musikokin engozen nukete zuen ametxetako taldea. Ametxetako taldea da rollo Dream Team, baterixen etxaia zen, gitarran etxaia zen, kantaretzen etxaia zen. Nik garbizekat. A ber, bota. Kantatzen Corey Taylor. Hala? Gitarran Gorosabel. Hostia, hori. Gorosa, eta, bueno, kantatzen bai. Porque ez zekit, antzekotasun harrapatzen ziot bilai. Corey Taylorrei da ez zekit. Bai. Pixka bai, batzutan baladetan da bateze, baina, bueno. Geo, bajuan zea, zekit, Grazi jaiteziakelako gehien bat, Metallicakoa, Rob Trujillo. Bala? Da, geo bateian, etzekiat, bateian igual, Jaildek, Foo Fighterseko baterista, hiluan baina, ostia, Txiluan hori, ho? Bai. Ta asko molatzen zitxane bai, horrek, ta nola jotzezin, da, igual bea. Da bigarren gitarrista bat jarri berko bauan? Kirk Hammett. Gorosabel da Kirk Hammett batea, Hostia. Hombre, baina, gustatzen zaizkiakelako, batez, osea, nola jotzeien da. Toluk zein jo zitxean. Kaldera honek hori. Bixek, Bixek egin berko zian. Harmonizauta behiako batea, Da ingoian? Hola esateiakela, kantatzen, Minor Threateko Ian McKay jarriko nian. Vale. Punk hardcore referente bat, bai letragatik, bai bere trajektoria guztiatik, pionerua. Gitarran, Bad Religioneko Brett Gurewitz, oain ez dipela jotzen, bere garaian jotzezin. Baterian, txekeat, beloki anestesia pixkazeaek, botatzia, baina, igual estilo segatikam, jarriko nian. Dave Lombardo esan berri baino, ez diat hainbeste ikusten, igual urre ikusten beloki. Igual estilistikamente Dave Lombardo baino hobeto, Dave Lombardo puta baino, Matt Freeman bajuan, Rancideko bajista, o Inigo, bitako bat. Ui, Inigo zein zanek? Inigo Muguruza, kortatuko. Vale. Gitarran, nik jarriko nun bajuan bea, o bigarren gitarrista directamente bea jarriko nun.
Básicamente, gitarra da bajoa nola dominatzen zituen, euskal musikan zean egondan hori musiko potentienetako bat irutze zaitelako. Aki. Akordatzen zate zein dan gitarran ikasi zenuten lehenengo kantua? Hostia. Negua joan data. Bai, ja? Bai. A ber? Ego nahi. A Ega ver. lokura, Akorde basikoaz ez que. Da, ez zuan zaie, errela eta mi, ez? Sola guan, ez? Bai, holakua. Bai, hor amaieran etxezian jolas bat, tirin, tiririn, holako zeo zetik, baina, bueno. Horremen goian itek, sozo. Da, etxaian undan egu seguru, baina bai, akordo seio. Ahi goian, Neria eskorbuton adios reina mia. bale? Jos Esposito hiltzea zitxainan bere barri joai, mamariga, santurtzeko zua, intzitxon kanta, argariak. Ez da haitzen, Te gaitzen, no nahi, apolumenak enduzu. hor bai. Bai, maiorrak. Zela? Ez, la hasi nago. Bai, ja. ¿Qué akordeon? Igertzek aurre guan zela. Muy bien. Matxakeo, basika arpegio eskaz hori grabazioan egola ditzekela, kaskarra ditzekela, bai, esan ni kanta honek zeukikoi saia jotzeko, hoxe, aukeratu nian. Ikusteo falta zauzten kontzertu bat? Uf. Hostias. Bat. Bai, aukeran bat. Aukera bat. Ondi bat zioz, oze? Hostias. Bizak, osea, estek talde oso zea, baina dituk hiru mexikana dituk, tipak, The Warning taldea. Rekomendatzea dentzutia, osea, egurrasekek, eta etxikit, estek, osea, etxikit, ze estilo nola etiketau, baina rock heavy aldea igualitei, baina, osea, jura honei asko molatze ziek nola behin aktituria ere kontzertutan da hola ikusita, eta hostias, The Warning, hola. Daik? Nik maila internazionala jota, Australiako ABL and the Sniffers, abeslaria neska da, YouTubeen da, Instagramen da ikusteian publikazioa batikan direktotan erotuitea, osea, zuzenean dakan jarrera, bai, zera, kantak aituitu, kantak asko gustatu zaizkit, punteo rock and rolleruak, zera, oso soinu zikina, ne asko gustatu zait, eta maila nazionalian Brooks, Bartzelonako talde bat. De bai, soinu oso zikina. Zuen haunen neire aharra jotzen naiz, izte, zerbezia azken edo atzezitan traune handia, eta nio unein sake eharra, zerbeza rau. Bueno, hostia, zu ez alde uste eaten, me cago en dio, zuek horri bidiozatea azteu gararo zerbeza kali mucho xaharra eganez, así que la tapunte ez. Teonei. Ze artista berpiztu dozen ugeta? Bat. Boh. Gallega? Hostias, txikiat. Hiri utxikiat erantzuten galdera horrena, ni pentsatu merdean. Nik bitarte erantzun behar. Abeslari bat, bere letragatik, bere jarreragatik, bere... Zanean, Nacho Cicatriz. Moxia. Hola, eta... lehen esan deten bezala, gitarrista bajista bat inigo muruza. Garbi. Bai, gertukoak, eta azkenian eta suposatu izan duenagatik. Bai, urlurtzean. Bueno, bai, musikantzako izan dianagatikan izatia, asko izango zen. Bai, hor da gure kanta adibidez, belaunaldi galdua,
Nacho Cicatrizen kasuan, bai izatia dakala eskaintza bat, aitorpen bat, beak indako guztiai, nola bere azkenengo entrevista batean aitzea ja drogataz nola hitzaiteun, nola engainatu zian, nola ait eskaintza bat behantzako, eta hori, Nacho Cicatriz eta Inigo Muguruza, eskat, baina gutxi lalare bai, baina musikalki oso kompletu eritze zaitelako, Zona guan. Bai, gitarran, bajuan, Negu gorriaken itxoiten, dek itxoiten, pasada eske. baek. bai, hortziok, Simpleaek, simpleaek, bai, baina ez dek. nolaek Chili Pepperseko Frusiante Frusiante. bideo basiok, esautzek Bedroom League bideo mitiko basiok, bea bere gela... Opa, bai, sonatzezik, Bideo mitiko basiok, Bedroom League horren, osea, arreglak daola tirinen iten gitarrai nola itezioken, basikak antza, eta azkenian, Inigo geho ja referentzia hartu zizkien Chili Peppers, osea, Red Hot Chili Peppers referentzio bezala hartu ziren egu horriak iteko, funkan, zea hori, txute hori, basekak, zea da, irutizeak oso kompletua. Bai, estilo zikinetan nola jorratzeken, bai, funkaldea, osea, irutizeak pasada, eska, bajoan, reggaea, lokura, Iban, Kurt Cobain. bordeke txatin Kurt esan di. Kurt, Bai, ta... askotan esan di hemen, bai. Beste, eske, bai. Osa, bere kantatzeko moduak asko transmititzeziak nahi pertsonalki, txekiti. Euan ez igual gitarrakin daola munduko onena, baina kantatzen da txekit. Karismi zaugan, Bai. tipuk. Karismi Bai, zaugan. Bai, inungo du. Nere ustez, nere estek igual ondo kantatzea o ez kantatzea kere bai. Gehioek transmititzia o kantatzen nahi dekin hori nola transmititzeiken. Eta, txekit, bai irutzeak beha, nahi bintzat, oso ona guala berian, da hoxe, igual beha. Vale. Zuen ametzetago gitarria? Iesatak. Semihueka bat, Gibson S335. Ta kolore aukeratzekotan, rodeokoak segaken beltz hori, Hori gorria, erosi berdekin. ez. Chuck Berry, Buah. Chuck Berry. Gitarroi bai. Iru mila pago balio izkik, baina eske, hostias. Garesti. Lotea tokatzen saiaken egunean, Loterixo batzuetan eurin nerein akordau bai, da nire erosi ez zehozen, favorez. ingo da donazio hemen nahi hoek. Cervezaka. Donazio ingo da, ti. Donazioa Twitcheri, gante ahora 5.000 euros. Ahi, oian, Bueno, nada de dimak- Gaztintza txurien, gano? ametzetago gitarra. Baina nahi dima bajure erantzulekek, bixe. Vale. Esatekotan gitarra, esango nian Telecaster zar bat, Vale. tipo reixua, o bien, Riverben bilatzia zeudeken zarroietako bat esatekela Euskal Ozen bat, pasaizkiken, horietako Telecaster bat eukiko nian, eta bajua esatekotan, etzekat oso argi, baina nik oain presisiona sekatela, Fenderretik anelituan mogituko, eta beste jazz baiz bat erosiko nean, simplia, ametzetakoa zai gaituken ez, oso... Bai, garestinea. Bai, Garesti garestin zinea. baina... Custom horietako. Hoxe, jazz baiz bat, pixkat soinua kompletatzeko, edo... Arki. Atala bamaitzeko, Itxein erosiko bat, iketzekit erantzun deken. etxegat inoiz erantzun diaten, baina nik erosi, nire ametzetago gitarriek... Hain bajen... Bai, baina ez. Gexo de Music Man JP, Majesty. Baina horiek lortzia imposibleak, Music Manak... Bost Iroki mile eske, pau bai. aldin euskek. Hori Iroki eske, bai. Gitarrak ez dituk existitzen, horiek inventatu. Ez, existitzen ditu, eta Nik ez kiston dut gitar... Kiston, nik ez, baina jendi bazauzkek. Eta irutu zitek kiston gitarroi zarra. Bai, Music Man batzu bat zedekola, esatekela kiston lokura da. YouTubeen danaz eskaek, eta gero ez dituko existitzen, Nei Music Man bajuak molatzisek, alo formak eta hola etxikia. Ja, baina soinua... Soinua txikia, Soinua hostias. grasio. Itxura bentsat. Bai. Ez que nei Petrutxin Music Man horri, kao, estetikamente lepo molatzezik, formik, eta aparte basea sonido aldetik merkaun daun honen tau dala.
Bos mile pago pagatzen nahi, ez nahi atorrek eizki zindizun hau. Zeo zein berkoik, Hombre, ez? Claro. Petritxin... Osea, bakarrik ez bai jotzen, etxekit, zehaztik. Bugia, ze bitzi, bugia. Bai, Ni beria sekako. puta idea. Bai, Amplixe esatek? Amplia. Bai, Bugia. beriz hauek, Bugia, bai, basauek. I hasta que gaeki. Bai. Ekiston pastoi gaeki. Bi aldiz ikusi da direktu da... Hostia. Baina bai esan berra zagoa bere kontra, ez bere kontra exactamente, baina. Egon itxan Dream Theaterren kontzertu baten, da, leheneo bi ordu, la puta hostia izan joan. Baina ja, bihar norduti, hiruaren ordure jagoan, en plan begi. Ja, bai. Vale, en plan, ya está, es que... Agila gaiak. Nahiko erakutsi, Exactamente, exactamente, Agila, y venga, ya está, bukaizaka, oida, etxia bukatzen da, venga, Ja, venga, ordu- da, 8 minutu kantu egota emezazpi kanbixo egin da, venga, da, segi, da, molatze ziege, baina gexe izenoan, Ja, bai. Ba, amaitzeo, atal honekin, eskago usted, bost gitarrista Euskal Herri mailan gustatzen zauztenak, aipadaguna nahi dituztenak, da beste bost, maila internazionalin. Hau, baoitzek bost esan lehite uste. Behin esaten aztea izela, bai, behin esaten aztea izela ertengo ibe, ikusiok. Eske, esaten baiat Euskal Herri mailan igual ez diatela jakingo bosten izenak esaten. Ba, gizkik. Jakingo eki. Akizki. Pentsatu merko nian, tio. Aitor Gorosabel. Gorosabel, bai. Norton, ale. Urbizu, Anaia. Bai, hori. Urbizu, bai ez. Baitare, bai, nik urbizu bai. Igurbizu, bai. Beste matula... Bai. Gatibuko Aimar Arejita, hori ere oso mitikudek, asko gaipa izin dira. Nik zea. Andoni Delirium. Andoni Delirium Tremens. Leize Hola, taldeko jotzeik zein elako. deki. Hola, jotzeik. Leizekoa Mikel Lazkano. Horiek. Zaustarraek, ez, hori. Ai, zauztarra hori. Bai. Makinak puta tipo hori. Eganen daure horre jotzeik, eta Mikel makina puta Cazalis. betio. Mikel Cazalis. Laugarren bat... Iban, broma. Zer? Igualdik. Martin Thatchersekoa. Vale? Zenian... Guapo ziok, Thatchersen Argitu jeuna itzika. guapo ziok. Bai, ze garbi, ze txukun. Eta ze original, ze original. Originalek, tio. Ikiston pasa. Oso original. Agertu intzitxalako. Ez que ni bagi uste nere estilu gutxi gara zein dan daola, baina Thatcher zatu nian da zenean, hostia, hauek, ahi ditu gauze mitiko bat etje, baina oso behasen lekure eman Bai, dire. osea, izatia sekakena 80. hamarkadako Blitz Euskal Herrian oain, eta funtzionatzen. Esatekela, zein die, etxeka, magin die. Bueno, Iker hori leleo kontzertu mate jaunin ikusi goi hau. Iker ez edaik kabaneko tibalta luerdi. Horrek, txatian rodeo ikusia eta izan dira talde favorito ere rodeoekela gorkoak bilak iruditzen zaizkiak osonak. Zikiat, hoi itxoeki. Dale, da internazionalki? Da, Esan, oian. etxekean nolan Vietcongekoa, eske Carlos López... Ba, ez da soziolekela, mote basekak, baino... Vietcongekoa. Nik Eona, ez. internazional Ez, gaitu. internazional. Guain, Guain. hori bai. Euskaldun... Honek, Vietkon azkeneko Euskalduna. Bale, ez, nik Vietconeko aldatzea eta kaleko ordangakeko biru jartzea. Vale. Bai, metzik, igual. Internazionalki nik jartzei xiat. Jim Root, Vale. Kirk, Kirk, Gazte jende hau, tio. Geosea, nola zeako ahi. Raizan ez, oza, Rage Against the Tom Machine, Morello, gehien bat, txikit, ibiltze xiken rekursoa, pedalakin da ze soinu ateatze xiken da bere gitarra ze ondo esautzeiken. Originalak. Ondo esautzeiken bere gitarra, lokura bai. Bai, soinuakin jokatzen. Oidek, eta, zein gehiago. Txikit, pentsatu berdea, bitartian behan nahi behik segi erantzuten. Nik azteko esango da Brian Baker, Minor Threat, Bad Religion, pasaizkikela danak. Eta guantxe bertan... etzekeat, etzekeat, enean jakin. Osea, oso ze harrapatu jakelako, baina... Batzuten
Bai, hola rapatu ja. Bai, este gerresa. Bai, beste bat, Greg Hedson, Cycle Jerksekoa. Ni puta, bai etzengo, ja, Bai, baina, ni puta. Hardcore, bai, ez estena... Bai, ikustea dire ez teni gutxi gara, ikustea ze... Ba... Nik eo, aukeroko Sí, nian, izan, osea, talde poperuek, osea, popero bastante totalaek, baina gitarrista hori etzekit, bere jotzeko moduak eta Michael Cliffordek, 5 Seconds of Summerseko gitarrista, Vale. osea, dek One Directionen estiloko talde bat, baina, txekit, hiporrek gitarra nola jotze iken da asko molatzeziak, bere gitarrak bai, bere customasika Gibson bate bai, eta hostias. Vale, Ikusinean esanean, wow. Ni beste da esango dat, Andy Summers, de Policekoa. Vale. Izatea sekakena. Gero... Zeman itxak, iru nitxak. Ni ja nagai eixa esan kontuan batez, bixo gaizteate da, ja... Aigatik, Bueno, sortzi bota isko. Aigaitu botatzen izena mintzatuta. Bota okurretzen zauztenak eta... Pena mateziak, baino... Gero, akiute esako, hostia, usan bernian! Ale. Lase. Eta hoitxek. Bai, eta fruxantea aipatuko dat, Bai. logiko. Mitikísimo. Eta Van Halen bai, baina Van Halen dauek Ez, nik fruxante, nik konsumidu izan dira Red Hot Chili Peppers. Momentu batean, tartekan ere izan da. Bai, gitarra lehenu esan dian bezala, nola eskaken bideoiek, gitarra nola bertzeiken. Eta Jimi Hendrix, barkau etxek atze baztu jaten, ze nire influentzi zea baek. Azkenian... Zeinena ez? Osea, fruxiante eta Jimi oso lotuta ikuste izkut. Adibidez, porque i hori ikusten hau nian tipua gitarran bidez ze transmititzaiken, hortziok ziok, biak oso estilo antzekoa zekaek, da biak berdin esplotatze gitarra, nola, orduan, horiekin gatzen. Bostekin. Erki. Bueno, azkeneo atalea sartu batzuk, pixket ja hori euskal musikin egoerie, gaztea jeite hau, parte hori. Baina... Nik ezin diat jeite hau, Teo. Ike bakik hori. Zaila belarrira. Lau bat astea izango jau. Ike zaiak, nahi. Da irabazte baldin baguzta? Bueno, premioa jaso burua jetxi eta aurrea, izenak esatia. Ez, baina, bueno... Ibanek esan zian izan nazke emate. Ez diat, gezurre hori. Ez diat esan hori. Itzengo jau, dena bukatzak genian da, han segun ze trato matizuen daula itzengo jau. Berez, espak nahi guzti ez pasatzen, ulertzeat, erabat ulertzeat. Ez. Baina, geho, galderie gexoek, ondi ez gatu gorreatik hasi. Joseina Calvo. De hecho, lehenengo beste gauza tengo jau. Bota. Azken, oindala 3 aste, hasinean test bat, eta test hori berez oinarte banaka erantzun dira, zuek izego zeaten lehenak bineka erantzun ahal izango guztenak, etzaiat bentaji da no ez. Baina, bueno, minutu bat emango diuztet, eta minutu baten, esan behar dira uste, okurretzen zaizten gitarra marka danak. Vale? Ni kontatzen jugo nau, zenbat ezatek usten, eta ranking baten sartu dozeate. Rankine irazteunak zehoze mago egitzaiat, egizatik nahi uste, sin maz zehoze gexo etiatik hasi nahu. Ire gitarra txuri... Bai, eharkia berez eskasa de gitarra hori oso, baina nire leo gitarra elektriku duk eta inoiz ez tiak kendu gainetik. Orduan horren eskubikoakin konformatzea ditu. Ego nahi, Iker, hor baldimago favorez, ata espati eta bialdo putezeme hori porkulo hartzea. Sin más, hor, espameatzen sartu zitek inuzenten bat. Zea, biuerra gerozteo eta hostixek. Beti hola eltsatuk. Bueno, minutu bat emago guztet, bala? Bota markak. 5, 4, 3, 2, 1, bota. Gibson, Gretsch, Fender, Musikman. Fernandez, Epiphone, Squire, LTD, SP, es que... Inolek, da imaginan lehen esan diaten nahi, me cago en Dios, Inolek. EVH gitarra baseuek? Bai, basiok, Basiok, beste basiok, ez? Bai, basiok. Harley Benton... Mika?
Exactamente, la Nunanu. Segi. Tokai. hola. Tokai. Hola, reskate. Eh, Zure etzan dugu. Beria. Ai, ma. Zer gehiago zeuek, tío. Jackson. Jackson. Chapman. Chapman. Taylor. Taylor. Joder, Denbora! Martin, hori sartu. Berez este sartu. Tu. Vale, Pasio. ibaldik. Nola ditu? Enit, uste, elektrikakin pentsatzen da bestiak ez dizkiat pentsatu, tío. Baina, emanen ingo juste. Rich, i Ez, BC bueno. Rich, hori nola dituk beste. BC Rich. BC Rich. Becerrich, claro. Rich. Eta horiek emitik gaituk. Bai. Bueno, informamen goza usted. Amasei, azmaite uste. Vale. Eta oinarte rankineziok garraioko gorkak 10, adjarreko gorkak 12, aurre guaztin Soma kulteo Josemarik 16 intzitxean, da zuek empaten duzte 16ekin. Momentu, no, lelentuzte. Enkabeza, baino... Bo, herri, berez kentze baizkio puntuazioa 3 hola da, Iban bakarri jarri, no zio, creo, Ez, igualdik, hola xela, baina. Ba, hori, ja bukatzen juteko, pixketola. Hemen galderak era ezberdinetan hainliketxe hau, ez? Adibidez, hasiera baten, zuek nola ikuste uste euskal esteni orokorrin zeuek musiko talde gazte bat bezala? Berpisten. Bai? Konfiantzaz esateiat, konfiantzazkoz, berez gure ingurura hoitze bai hau rock and rolla hildaziok, punka hildaziok, nahi kena zen. Kontrako esatikena... Bueno, hildazio, baina eske guain ateatzeituk taldenak horren gaitu. Egaldik, beste modu batea bizitzek. Bai. Ja, hildaziok. Ta Bai. Nikolasen, ta... Ba hori, baino, Ni bai ziokela esten underground nahiko potente bat, momentuan esango nian. Justa noka hitzeiten esatea sekakena estena komertzial bat esan. Ni oen igual nire inguruak gehiokelako ba, esten underground nahiko potente bat ziokela esango nian. Nahiko indartsua, elkartzen nahi dana eta ez dakit, parte izango gan, Gero baita ere... ez gazko moitzen, ja. baino... Baina estena principalia beti iguala zeuek. Ta... Hori bazakio nola dan, ez? Eske, etzekia, ti. Talde hasi berriai da oso apoio gutxo ematen zatioek, hori gauza dituken bezala. Betik kontzertuak bilatzen on berraiz, o ez baitu bilatzen ez dituk ematen. Ta etzekia, ti. Hori bakoitzan filosofia kontu behar. Bai. Nik Inotzik bizitzeat gehiago do it yourself, intzakik puntu batetik. Intzakik. Grabatu do it yourself, kontzertuak montau, nik hola bizitzea, azkenean nik musika hola ikusteat, nik musikakin hola nahi diat bizi, osea, esaneat, aparte errexo eramatea alako, o behintzat, igual holakoa nahi zelako, zean euki berdetelako gana, baina bai, osea, nik musikan behintzat hola siniste. Osea, filosofia horrekin, eta nahi irutze zait, ba... Horrekin esan nahi dek, barkau, mozteati, baina horrekin esan nahi dek pixket, hori, iguela manager, diskografika, hola hor rolloi gabe nahi dekela bizi mundu hau, ez? Hori garbi sekat, eta bai, ba hor Gernikaldian, bai oso gaztian jendia do, eta atentzioa dituzin hasiera batean, ze igual, osea, urruti gatzi zaizkigu ez komunikau baino. Instagramen da ikustezu da, bai irratzaioak ta montatzen, esatezula euskal txataz hitzeiteko, kontzertuataz, Gasteizaldian baude, La Bola Loka bestakin nola dian, bai, zeakiteituena, podcastak, underground estena hortan sartze zeanean behin, azteza ikusten jendeak zenbat lagatzeun, osea, zenbat eskaintzeion, azkenian filosofia hortan siniztu zenbat eskaintzeion musikak, bai irratzaioa montatzen, musika behankadu zabaltzen, kolaborazioak egiten, osea, esatezu, osea, eta orduan esperantza puntu horrekin behitzeiot. Osea, nik, nire aldetik amentzat, nik hor nahiko nun integratu, modu batean, du talde bezala, ez da, ez dugu tampoko itzein, ez dugu gai hau eta igual asko itzeiten, baina pertsonalki, ba hori, esperantzakin. Demorak esango ike bai, ez? Bai, oza... Nola progresatzeiun, eta a ber.
Bai, a ber, zu egon behar duztena gatiko eta kontzertu lortu. Geure egitxezan oin leleo kontzertu da hemendik 10 egunean mango jaun horrekin da, geure gatxaudek, hori jendi hotzeken, bate kontzertu matina aldimo, osea, jendi berro aldimo, grupoa berro aldimo, hor gaudela, eta atiko, ez? Ez, osea, enteratzea gaituk, jendia dotekela gaztetxeta idazten, baino ez izan guria. Osea, ez gaitu jarri, ez, beste hau idatzi batin, hau pasako ez dakizema gaztetxeta, honea, eta honea. Jo baita ere, ez da ere etzeskaulako disponible fetxasko, porque ordutegi aldetiko. Gutxita kuadratzea, oso, oidek. Ta aurretik behitu errizateiu, hostia, hemen aldiat, hemen ezin diat. Batek lana dala, bestiak arrauna dala, bestia zea dala. Hostias, hortxe putas pasatzezio, baina, bueno, pixkanaka udane baseskau batzuk itzen daia. Bai, batzuk itxita zeskau. Azte honetan larun batian eba. 3 eman eskeo. Aprovecha hau, promu etxego, imaginatzea zuen laun dana jakingo dela noiz da nun dan, baina, bueno, baten babaldi mago. Azte honetan aizarran zabalen jotzei hau, baseon sistemekin batea, eta gero atzetikan DJ-ak ebaseuek, gazteguna celebratzekan, eta gehola beste... Udaran, Santiotan... Hori joko hausuan jotzei haure bai. Aiako hausuan. Bueno, Aiako hausu batian jotzei hau. Hori onduan txe baino, Aiako hausu baik da. Baina biok, haitzen mazio bakatik doiki bat. Arka hori joko. Parrandan horroztio. Parrandan horroztio. Baina, eta hori geoketaiko festetan jo erdi hau. Bueno, Santiotan ustaian izangoek, geoketaiko festetan guztuan. Eta hori bai ninitxak anekin batea, nahi taldiakin Madriran itxak jotzea. Hango festi batian nola ustaian sortzian jo erdi gu. Madriko herri galdu batian, baina, bueno, esperientzia gehiago, eta, a ber. Gero, hor Zumaian, ukabiak gorako jendiare bai asko aida moitzen, eta bai goma bira eta bai intzakik aidatzi gue, aizan nazel dene bai, zozein berdorako, ez da keda bat, odan, kontzertuak egon goian, baskai bat, uste eta ideala... Euskal taldia formatzeko, Urola mailan pixka forma eman nahi du, konturatu ja badoela taldea badoela potentziala, eta igual berriro ez dut izango pardulia bat, baino. A ber, kuadratze ziueken fetxa horiek, eta... Bai, itzein berraziko. Itzein berrako hori bila, eta Hoxe, guain gozoiek. Aki. Hemen utziko jau, ondo irutzen mazauzte? Bai. Vale, ja, amaixe hori gutxi etxuk, eta... Bai, esan ni ordu eta berrogei. Horri inguru nintzen, bestela YouTubeak ore, hostia, kizton totxatu gehiago idek. Eta orduan, bueno, bai, zeu erak izen joko urrife, nik gainetik improvisatzeo. Ni joko dia. Kontu egezti hori irien zuten, teo. Ja. Gitarra ez tion den zuten. Ilazai, ik euriejo. Ik euriejo da nere inaztu, da... Kendusak bat. Ni jogo nahu gainetik zehatzen, eta eurra. Nina zuen dantzaitea. Etzek izako, Baina, bueno, kinta bat zupoko isu. Dai, ik emaxo buelta bat zeuterri ani moldao nahu gainetik. Tempoa jetxi bero. Askarri jura igual, ez, teo? Nerea ni moldatzen hau, Bai, eske hor ikusi eta... Eske ikusten joan da, kanta askarri ikertzen ja. Beste saiak era bat ingo ja igual. Emaxo. Tala gintxo. Biste gintxo, gehiak. Vale.
eskerrik asko! Egun bat